Arratsalde on guztioi eta eskerrik asko gaurkoan hona etortzeagatik. Ondo dakizuen moduan, gaurko ekitaldian egutera energia kooperatibaz ariko gara. Horretarako, gurean izango ditugu Energiaren Euskal Erakundeko, Gipuzkoako Foru Aldundiko, Eguterako eta Ekiolako ordezkariak. Askok jakingo duzuen moduan, Eguteraren helburua da Zumaiarrei herrian bertan beraien energia sortu eta kontsumitzeko aukera ematea. Eta horrekin batera, energia transizioaren bidean, herri mailan pauso garrantzitsu bat ematea. Eta zein izango da pauso garrantzitsu hori? Zumaian bertan, hektarea bateko eguzki panel eremu bat sortzea. Proiektu hori aurkeztera gatoz gaurkoan. Azpiegitura honen bidez, 500-600 bazkide ingururen energia beharrak asetzeko adina energia sortu ahal izango dugu herrian bertan. Eta nola egin nahi dugu bide hori? Herritarrekin eta herriko eragileen ondoan egin nahi dugu. Kooperatibaren forma erabiliko dugu horretarako. Eta modu honetan, Zumaiako bazkideak izango dira, eguteraren inguruko erabakiak hartuko dituztenak. Gainera, bazkide laguntzaile moduan Zumaiako eragileak izango ditugu. Horrez gain, Ekiola izango da azpiegitura tekniko eta juridikoaz arduratuko dena. Proiektu garrantzitsua da gaur aurkeztera gatozena, baina garrantzitsuago da esatea proiektu hau bide horri luzeago baten kokatzen dugula. Legealdia abiatu bezain pronto, jarri genuen martxan energiari buruzko azterketa. Lan horretan, herri mailan dauden gabeziak identifikatu eta hobetzeko bideak jaso genituen. Gainera, zenbait erronka eta bide horri bat zehaztu ziren bertan. Kontsumoa murriztuz gain, bertan ekoizteko beharra nabarmendu zen azterketan. Bide horretan, energia jardunaldiak antolatu genitun 2021ko hasieran, hemen bertan. Eta egutera energia kooperatiba martxan jartzeko lanketa abiatu genuen horrekin batera. Herriko argiteria publikoaren efizientzia energetikoa hobetzeko bidearekin ere jarraitu dugu. Orain, azken hilabeteetako lana eta gero, egutera proiektuaren inguruko xehetasunak emateko prest gaude. Eta gaur horretarako aukera izango dugu. Hurrengo fase eta epeak azalduko dizkigute. Diru ekarpenen aurreikuspenak edota proiektuak bazkideen fakturan izango duen eragina, besteak beste. Saioaren bukaeran, gainera, galdera erantzunetarako tartea izango dugu, beraz, aukera aprobetxatu. Azken finean, energiaren arloan aldaketa garaia datoz, eta trantsizio energetiko justu bat egitea ezinbestekoa dela uste dugu. Horretarako, energia jasangarria ekoizteaz gain, kontsumoa jaistea, autokontsumoa bultzatzeko, pobrezi energetikoari erantzun emateko, eta finean, burujabetza energetikora bidean beharrezko pauso guztiak eman beharko ditugu datozen urteetan. Luzea da egiteko dugun bidea, baina goazen gaurtik hastera. Esan bezala, eskerrik asko guztioi eta oain hitz emateiot EBko zuzendariari Inigo Anzolari. Eskerrik asko. Kaixo, arratsalde on danoi. Lehenengo eta behin eskerrak emon zeuoi, gaur bertoratze garren, proiektu hau zeuoi ezagutarazteko aukera hau emote garren. Arratsalde on alkate, Iñaki, arratsalde on diputatu, Jose Ignacio,
ingurumen eta obra hidraulikoetako diputatuek, Gipuzkoako Aldundixen, zinegotzi xepe amendik zabize danok eta herritxarrok, arratzaldeon, eta lehen esan lez, eskerrik asko barriro be. Gaur protagonistak Odei eta Helene izango die, gainera Heleneri ezagutzat gaur etxion jokatzen dau, da orduan ez dauke lan erreza, ez? Jente ezagunan aurrien olako proiektu bat ezagutaraztia, ez da bat perreza. Gutzeko oso pozgarrixe da, herririk herri gabiz, Zumaixen be ja denpori daro igulanien, alkatiek ondo esan dugu modure, eta beste herri batzutan be proiektu hau bultzatu nahirik gabiz. Azken baten, alkatiek esan dugu, geroz eta energia barri eta garbi gehiago erabili nahi duguz. Bidie benetan be latza da, ze gu hemen gure erkideuen oso energia kontsumitzailea ondixe gara, ez bestie baino gehiago kontsumitzen duguleko, baina bai gure eredu ekonomikuek alan eskatzen dozkuleko, bai mugikortasunien, bai industrian, bai etxe bizitzetan, hirugarren sektorien, energia asko bidugu. Eta energia premia hori asetzeko, benetan be energia asko bidugu eta itxurri desberdinetatik jatorkun ez da. Horretarako proiektu haundixek bidoguz, energia barriztagarrixekin, geroz eta erregai fosil gitxiau erabiltzeko, bai parke eoliko, zein fotovoltaiko, asko sortzen dauen, energia asko edo argindar asko sortzen dauen proiektuek bultzatu bidoguz, eta proiektu ertainek bebi duguz, nik kiola egutera kasu honetan hor kokatuko neuke, eta gero, zelan ez, geure etxietara iritsi arte ez da, beti izaten dugun, geugandik azitxe eingo dugu proiektu handi bat. Proiektu txiki askokin proiektu handi bat eingo dugu, eta zelan ez, Europak berak agintzen duzko modure, herritxarrok, gu geu, norbanakotik azitxe, parte hartzeko aukeri eukitxe. Bai autokonsumoen, bai honelako proiektuek bultzatuz, eta ia benetan be etorkizunera begire lortzen dugun geroz eta mix energetiko garbixau bat eukitxe. Besterik ez, hitze paseuko hotzet aldunari, Jose Ignacio Asensiori, eta gero Helenek eta Odeik azalduko eskue proiektue, eta ia benetan be gustoko dozuen, eta danoke parte hartzeko urratz hori emoten dozuen. Eskerrik asko. Arratzalden guztioi, eta, mila esker etorri izaten guztioi. Iñaki eta Iñigok ja esplikatu dute ia dena, baina ez naiz errepikatuko, baina bai azpimarratu zenbait gauza, ez? Egia da, askotan hitz egiten dugula, ez? Transizio ekologikotaz, energikotaz, eta, egotetik egitera, hori nik uste dut nabarmena dela, hori egin beharrekoa dela, ez? Herritarrekin eta herritarrentzat, baina noski guk, administrazioak, erakunde publikoak, zerbait egin behar dugu, eta da bermea. Bermatu behar dugu, egiten den gauza guztia, gardentasunez egiten dugula. Eta horregatik, Iñaki, Iñigo, gu geuk, diputazioan egin beharrekoa hori da, ez? Noski, Helen eta Markelek esplikatuko dute proiektua, berai dira protagonistak, eta gero zuek aukeratu behar duzue parte hartzen duzuen ala ez. Bai animatu, pandemia garaia bizi dugu, inbazio bat bizi dugu, zer agina duen gure energia kostuetan, gure energiaren mixa edo mix energetikoaren aldaketa egin behar dugu, eta hortarako ezinbestekoa da energia berriztagarriak bultzatzea. Ikusiko dituzue abentailak, ez bakarrik ingurumenari begira, baizik eta baita ere gure fakturetan zer eragina izango duen. Eta hori ezinbestekoa da bultzatzea horrela. Eta Iñaki oso ondo esplikatu du, herritarrekin informazioa zabaldu da, beraiekin lan egin behar da, eta noski beti informazio osoa jaso behar dezue, eta esan bezala, eta errepikatzen ari naiz, gardentasun osoz. Animo, eta nik uste dut hau dela bidea, eta gero galderak erantzuteko preste egongo denok. Animo, benetan, eskerrik asko. Bai. Bueno,
Deitokat zai pixkat Odei eta Helene protagonistei sarreratxo bat egitea, bai. Eta hortarako gauza gutxi izango ditut berriak, hemen kontatu dianaz gain, baina bai nahiko nukena kontestualizatu pixka bat gure herrira ekarrita, bale? Egia da, komentatu dutena hemen, bidea ez da lerreixa izango, hau lehengo pausu badala, nolabait eramango gaituna mix energetiko garbi horretaraino, alternatiba bat baino gehiago erabili beharko ditugula, eta hau egitako bat besterik ez dala, ez da alternatiba berri bat, 30-40 urte dijoaz Europan, Europan eraontako iniziatiba kooperatibistak sortzen, eta nolabait energia planta horiek herritarren artean banatzen, baina bide hortan, bide sail hortan ezinbestekoa izango dugu, bai erakunden, bai herritarren babesa, beraz, posa ematen du olako iniziatiba baten, hainbeste jende, eta erakunde ikusteak hemen, eraz. Nik pare bat datu botako bizkizu eta hasi aurretik, bizkate bideo honen hasieran Iñaki komentatu duen bezala egin genuen azterketa baten oinarrituta, bizkat kontestualizatzeko besterik espada bideo honek izango dutun zailtasunak, ez? Kontuan izan, Zumaian bertan, gaur egun konsumitzen dugun energia guztian 9% bat dagokiola bakarrik etxe bizitzetan konsumitzen dugunari, 10% ez dela iristen, beraz, gainontzeko energia konsumo guztia etxe bizitzetan konsumitzen ez dena da, garraioak, industriak eta bar. Eta horrez gain, konsumo guzti horren, ez etxe bizitzako baizik, eta konsumo guzti horren 10% ere ez dela argindarra. Eta kontuan izan, berriztagarritatik sortuko den guztia argindarra izango bada. Beraz, beste 70% bat daukagu oraindik ere, petroleo edo gainontzeko iturritatik argindarrera pasatzeko, eta hori bide baten, edo neurri handi baten posible bada bintzat, energi berriztagarrekin egiteko. Orduan, azterketatxo batein genuen hasiera baten, eta ikusi genuna da, besteak beste, energia, herrian bertan izango genuken, energia fotovoltaikoari dagokion potentzial energetikoa, hau da, euskagun aukera ezberdinak aprobetxatuta lortuko genuken potentzial energetiko totala, argindar konsumoaren, goratu 20% bakarrik dela, 20% izango litzakela. Eta aldiz, haize energia hartuko bagenu, eta kontuan izan, 13 turbine inguru konsideratzen genitula energetikoki potentziala zutenak, 15% eskinakela iritsiko. Beraz, hitz egiten ari gea, 130 baten, 120 eta 135. Hori potentzial energetiko bati dagokionean. Besterik gabe, ez da desmodalizatzeko inor, da bakarrik kontestualizatzeko bidea zenbateainoko saia izango dan, ze denbora gutxi daukagun bide hori egiteko, zoritxarrez, ondorioak ja pairatzen egia lako pixkanaka, eta batez ere inzidentzia egin behin da berriz, danon parte hartzea beharrezkoa izango dela, bai erakundeak eta baita ere herritarrak. Eta beraz, nire aldetik besterik gabe animatu danoi parte hartzea proiektu hontan, eta usteet animo horiek egigotzeko, ez da hola Odei eta Helenen aurkezpena bezalako gauzai, beraz, mesedez, igo gora eta esplikatu herritarrei zein dan zuen proiektua. Txaldean guztioi, eta mila esker etorri izanagatik. Saiatuko gara aurkezten proiektua nahiko konplexua da, saiatuko gara modu harin eta errez baten esplikatzen, eta gero dauzkazuen zalantza guztiak argitzeko prestutasun osoz. Arratsaldean baitare. Lehen da bizi eskerrik asko, etorri ziaten da nahi, gaur arratsaldean tartetxo txiki hau hartzearen. Eskerrik asko Inigo, eskerrik asko Jose Ignacio, eskerrik asko Iñaki, Alex, eta hemen Odeietan gabe, baina gaur azalduko duguna ez da Odei eta Helenen lan bat, daizik eta bai Krean, hemen dazkau Asier gure kapitaina, eta Magoia Ekiolako zuzendaria, asike behaiei ere bai eskerra. Orduan, presentazioa hasi aurretikan bitegio txiki bat jarriko deu, bai, proiektuaren ezaugarri nagusiak esplikatzen ditunak, eta seguru aski Odeieketan baino bete esplikatuko dutela. Badago argindarra sortzeko eta kontsumitzeko beste modu bat. Ekiola, energia eredu berria. Ekiola, herritarren kooperatiba energetikoa da.
energia eredu berri bat sustatu nahi du eta horretarako 25 urtean argindarra sortzeko behar den instalazioa eraikiko du herri bakoitzean. Eta zu ere izan zaitezke bazkide. Inbertsio txiki baten truke, ohikoa baino energia merkeagoa lortuko duzu. Gainera, diru laguntza eta kenkari fiskalei esker, urte gutxiren buruan amortizatuko duzu ekarpena. Kooperatiba bakoitzak bazkide kopuru mugatua izango du lehen fasean. Izena ematen duten lehen 450 bazkideentzako izango da lekua. Bazkide kontsumitzailez gainera, hainbat bazkide laguntzaile izango ditu bideragarritasun energetiko, ekonomiko eta legala ziurtatzeko. Mondragon taldea, Krean ingeniaritza sustatzailea, Euskal Energia erakundea, Udala eta herri eragileak. Denak ere, parte hartzaile aktiboak energia trantsizioan eta energia eredu berri horren alde. Herritarrok behar dugun energia herrian bertan sortuko dugu. Beraz, 0 kilometro deritzon energia izango da. Argindarra sare nagusira joango da eta kontsumitzaile bakoitzak orain arte bezala sare nagusitik jasoko du. Beraz, ez da aldaketarik egin behar etxeko instalazioetan. Fakturazioan eta beste kontu guztietan ere, gardentasuna izango duzu. Horretan ere, eredugarri izango da Ekiola. Ekiolak, kanpoko energia iturrien menpekotasuna gutxituko du, eta ingurumenarentzat egokiena den energia berdea sortuko du. Gainera, Euskal Autonomia Erkidegoa ahaldunago egiten lagunduko du bertako ekonomia indartuz. Eta klima aldaketaren auzian ere lagunduko du. Informazio gehiago nahi duzu? Webgunean topatuko duzu informazio gehiago. Ekiola, gure etxean, gure energia. Bueno, sarrera gisa, egutera nola jaio dan esplikatzeko pixkat, egutera azkenean Ekiola energia sustapenak dala sustatzaile gisa, horrelako ekimenak sustatzen dabilen enpresa bat, Euskal Autonomia Erkidegoan sortu dana, eta enpresa hau sortu da alde batetik Ente Basko Energia, gaur izan deun Inigoan Sola da bertako ordezkari, eta beste aldetik Krean Esekop, bai? Denoko LKS Ingenieria, eta dala, Grupo Mondragonen barruan dagon kooperatiba bat. Orduan, bi bazkide hauek sortu dute Ekiola energia sustapenak, Euskal Autonomia Erkidego mailan, Zumaian indan egutera moruko komunidade energetikoak sustatzeko. Bai, bai Kreanek eta bai Ente Basko Energiak horrelako egitura antzekotan izan deu historikoki lana, bai, gustatzen zaigu pixkat azpimarratzea Ekianen ingenuen egitura, bai, ze azkenean, naiz eta ez izan gaur egun egutera bezalako bazkide egitura bat dakan iniziatiba bat, pixkanak hasi ginen ja energia konsumo eredua aldatzeko egiturak iten energia berriztagarrietan, bai? Kasu honetan zan planta solar fotovoltaiko bat, baina ohiko plantekin iten dan aldaketatzat jarri ginona izan zan, lurzoruan zuen hektareak ingenitun bazkidatzeetan sakabanatu, eta orduan bertako jabiak dira, enpresa txikiak edo ez horrein txikiak, bertan sortzen den energia hori, behaien konsumoetara helarazteko, ez? Orduan, enpresa mailatik pixkat separatuta baitare ikuste ginen beharrezkoa zala horrelako iniziatibak pertsona fizikoetara edo baitare pyme edo herriko negozio txikitara gerturatzea eta horregatikan hasi ginen bai eta bai Krean elkarlanean baztertzen nola sortu hemen erkidego mailan komunidade energetikoak, pertsona fizikoek eta baitare enpresa txikiek soberantasun energetiko hau harrapatzeko. Blogatu inda. Apunta pai. Vale, barkatu. Helenek esan duen kontu honekin, Ekianen eukigen un ideia hori nola trasladatu eta nola herritarrei eman aukera energiaren sorkuntzan parte hartzen. Azkenean kontzeptu bastante disruptiboa da eta 4 urte eramazkigu bueltak ematen, eredu ezberdinak aztertu genitun eta azkenean konkluitu genuen eredu mota honetan, eta ez da
sortez edo analisi azkar batez egindako proiektu bat, baizik eta urte asko daramazkigu zein eredu izan ziteken onuragarriena herritarren parte hartzea modu jasangarri baten, bai ingurumen arlotik, bai sozialki, bai ekonomikoki, bai teknikoki, eta hau da horren ondorioa, ez? Eta helburu ezberdinak bilatzen ditu. Batetik eta esan bezala, guretzako ia garrantzitsuena dena, ez? Herritarrek parte hartzea, gaur egun sektore elektrikoak ez du gehiegi bultzatzen, oso zaila da, regulazio asko du, oso konplexua da zuk zure energia sortzea. Badago autokontsumo real dekretua jarri ditzazkezunak panel fotovoltaikoak zure teilatutan, da zuk autokontsumitu, baina ikusten genizkion eredu horri mugazko zeuskala, ez? Osea, hemen Euskal Herrian dentsia demografiko oso handia daukagu, eta ehuneko altu batek ez dauka teilatu nahikoa bere panel propioak jartzeko, ez? Orduan horrek Real Dekretu hori muga batzen, Euskal Herrian energia berriztagarria garatzeko eta norbanakoak bere energia sortzeko, eredu hori ez zitzaigun nahikoa iruditzen, eta gainean normalean ez du zu kontsumitzen dezunaren ehuneko ehuna sortzeak konpentsatzen, eredu horretan, eta azkenean egin una pairtaidetza zabal bat, inungo restrikziorik gabe, eta horrela herritarrak ez soilik sortu bere energia, baizik eta jabetzaren parte izan, ez? Kooperatibaren parte zean enean, proiektua kooperatibaren izango da, eta kooperatiban parte hartuko dezuten jende guzti horrek izango du bere energia sorkuntzaren jabetza eta bere kooperatiba edo proiektuaren zati bat, ez? Eta horregatik esategu horrela energia demokratizatzen degula, ez? Murrizketari gabeko helburua bilatzen genuen, lehen esplikatutako arrazoi berdinagatik, ez daukagun dentsia demografikoagatik, arazo asko dauzkagu. Iniziatiba honek ere duen beste onuretako bat da, bakoitzak etxean ez duela inungo instalaziorik egin behar, osea, zuk parte hartzen dezu, zure sorkuntza iturria hor daukazu, herritik gertu, kilometro zero kontzeptu horretan, ez? Eta zuk zure etxean ez dezu inungo instalaziorik egin behar, baizik eta komerzializadora aldatu, gero esplikatuko dugun bezala, ez? Eredu kooperatiboa bultzatu nahi genuen, Europatik ja 2019an direktiba europeo atzegon komunidade energetikoak bultzatzen zituena. Komunidade energetikoak bultzatzen dira eta ez du ze soziade motaren barne bultzatu behar diren esaten, baizik eta pixkat irikia uzten du, azkenean hemen gure eredu argia da. Osea, kooperatiba batek erantzun ematen du elkar lan horri eta proiektua bideragarri egite horri, eta iruditzen zaigu gure ADN-aren barruan dago nenean, kooperatiba dela figurarik egokiena horrelako komunidade energetikoak aurrera eramateko, ez? Epe luzerako soluzio bat da, holako proiektu fotovoltaikoen bermeak 30 urtera arte iristen dira, eta produkzioa bastante konstantea. Degradazio txiki badu, baina 30 urtetako analisi horretan bermatu dezakegu sortzen den energiaren kostea zein den. Hasierako aportazio bat eginez, zuk bermatu daukazu, zuk benetan kontsumituko dezula energia kostatzen duen prezioa. Leheno, esan bezala, sektore honetan gaur egun bastante partaidetza pasiboa bultzatzen du, non zuk herritar bakoitzak egin dezaken erabaki bakarra iaia da, ze komerzializadorari erosi energia. Eta komerzializadorak normalean ez dute sortzen, komerzializadora horiek, merkatuan, hirugarren bati erosten diote energia hori, ez? Guk hemen egin nahi genuen zen, herritarrak sortzea bere energia, eta gaina ez soilik sortu, baizik eta sortzea kostatzen duen prezio hori bere fakturara trasladatu alizatea. Eta hori da eredu honek duen konplexutasun handienetarikoa, baina aldi berean iniziatiban indarra handienetarikoa bat ere bai, ez? Bueno, kilometro zero azkenean bultzatzen ditugulako komunidade energetikoak gertukoak, hemen ere askotan komentatu izan da, ez? Eta segatik ez egin proiektu handiago bat, edo eredu honek funtzionalezak ere bai Andaluzian ingo bagenu proiektu bat, baina ez zaigu iruditzen gure beharrak Andaluziei trasladatu behar diegunik, ez? Guk behar batzu dauzkagu, gure inguruan, eta pentsatzen dugu gainera gure inguruan asetu behar ditugula alden enean behar horiek, ez? Eta eredu honek hori bermatzen du. Guk sortu dezakegula kontsumitzen dugun energia eta gainera gure herrian. Konpromesu propio horregatik, ez? Gure kontsumoak ez, obeharrak ez delegatzeko hirugarren bati eta afekzioak hirugarren leku batera joan. Prezio esan bezala, prezio fijo bat trasladatzen da, gero sakonduko dugu pixka gehiago, eta gero azkenik, eta askotan garrantzitsuena iruditzen zaigula tresna bizi bat dela, ez? Holako iniziatibak gehien kostatzen duna da hasieran arrankatzea. Berandugoaz, aurrekoan entzunion bati, zuhaitz bat landatzeko momenturiko berena duela 20 urte izan zen, bigarren momenturiko berena orain da, energiarekin antzeko zerbait gertatzen zaigu, ez? Duela denbora asko hasi berginean aurrera pausoak ematen, oso sektore konplexua da, ez da erresa holako proiektua garatzea, lan asko dago atzetikan, baina ezin dugu utzi ere ez. Osea, usten badegu eta ez badiogu tinko eusten daukagun erronka honi, azkenean jarraituko dugu gaur egun gauden bezala, faktore esternoen menpekotasunean, eta munduan gerta egiteken
argi dago, ze presio dauzkagun gaur egun, eta ze dependentzia dauzkagun, ez? Orduan honek ere burujabetza propio hori bultzatzen du, eta tresna bada, kooperatiba sortzen den heinean, kooperatibak etorkizunean erronka gehiago, arditzazke. Behar gehiago egongo dira, eta teknologia gehiago etorriko da. Eta ja, hor dago kooperatiba sortua, herritarrak hor egongo dira, eta herramienta potente bada, etor daitezken behar ezberdinei aurre egiteko, ez? Eta gainera modu kooperatiboan herritarrekin batera. Bueno, odeiek esplikatzen zaizuen bezala egutera egituratzeko erabili dugun figura, baitare hasieran baita ordezkari politikoak esan duten bezala, kooperatiba bat da. Baina kooperatiba hau berezia da, zegatikan. Esategu, kooperatibaren egitula bi abizen, bai? Lehenbiziko abizena dara, kontsumo kooperatiba, zegatik. Bueno, iten duguna, azkenean kooperatiba honek daukan izaera da, guk, azkenean, Zumaiarrok, energia elektrikoa konsumitu dezagun, bai? Nun, azkenean, gero odeiek esango dizuen lurran sortuko da, bai? Hektarea bat okupatuko duen planta solar bat, eta hor sortzen den energia, guk hemen Zumaiarrak, hemen bertan konsumitzeko. Orduan horrek eskatzen zuna zen, gure kooperatiba konsumo kooperatiba izatea. Eta bigarren abizena da, guretzat oso garrantzitsua dana, da, kontsumo kooperatiba honek, bai, ez daukala irabazi asmorik. Honek ze esan nahi du, kooperatibak ez ditula diru sarrera ikan jasoko, ez dula gasto ikan izango, ez, izango ditu, bere sarrera, bere gastuak eta baitare bere mozkinak ere. Baina, azkenean, desberdintasuna hor dago, mozkinen tratuan. Azkenean, mozkinak ezingo dialako dibidendo batzuen bitartez banatu. Ze gerdituko da, kooperatibak ditu mozkinakin. Kooperatibak ditu mozkin horiekin, odeiek lehen esplikatzen zizuen, tresna horrek aurrea jarrai dezan, erabiliko da, diru kantidade hori, ez da? Orduan, honekin nahi deguna bultzatu da, eguteran parte hartzia ez izatea, tradizionalki energiakin pasan bezala izatea, inbertsio finantziero bat bezala izatea eguteran parte hartzia, ez? Baizik eta nahi dugu izatea inbertsio energetiko bat, eta eguteran parte hartzeatik ditugun onurak gure fakturan traslado ekonomikori izatea. Baina ez da izango inoiz inbertsio finantziero bat. Vale, mentxe. Kooperatiban egiturai dagokionez. Hasieran bai komentatu den bezala, hau da konsumo kooperatiba bat. Honek zen nahi du esan. Gehiengo bazkideak, bai, Zumaiarrak izango gea, energia elektriko berriztagarri hori konsumituko deunak, bai. Gure boto proposamena izango da, bazkide kontsumitzaileak kooperatiban eukiko dugu, 170ko bozka eskubidea. Hau da, kooperatibista bakoitzak, naizta zenbat energia elektriko konsumitzen du, kooperatiba bat dan einean, eukiko du bozka bat. Adibidez, odeiek ni baino gehiago konsumitzen baldin badu, bere bozka kapazitatean erian berdina izango da. Kooperatiba dan einean, danok izango ditugulako eskubide berdinak. Bestalde, egongo dira, bazkie laguntzaile batzuk. Azkenean, Jose Ignaziok esaten zuen bezala baitare hasieran beharrezkoa da, egitura honetan ordezkaritza batzuk izatea, bai administrazio publiko alde batetikan ez bazki dezela, baina beste laguntza batzuk ematen, eta baitare herrian dauden eragileak, ez? Azkenean kooperatibak guria da, Zumaiarrona da, eta bueno, azkenean nola Zumaiarra gauden, eta bakoitza bere amanak gehan, da bere aitan gehan, baina dana Zumaiarra gehan, eta batzutan, tensioak eda sortu daitezken, tensio horiek, pixkat moderatzeko, eta baitare, azkenean bakoitza gaude gure gauzetan, eta beharrezkoa dare bai, behotia, kanpokoa dian beste pertsona batzuk, hau gestionatzen, eta pixkat honen zuzendaritza ere eramaten lagundu izaten, ez? Honetaz aparte baita, naizta bazkidetza kasua danona izan, gehongo da kontseilu errektore bat, bai? Kontseilu errektorea da, kooperatibaren, administrazioa gutxi gora bera eramango duen organoa. Bai, orduan, kontseilu errektorean egongo dira ordezkari batzuk izango gela bazkie kontsumitzaileak, eta gero hietatik bai egongo dira beste bi ordezkari izango diala bazkide laguntzaileak. Orduan saiatuko gea, danan artean kooperatibak aurrea jarraitezan.
Eta zertan datza fizikoki proiektuak, proiektu fotovoltaikoa da, Markelek esan du ere bai, teknologia hau duela urte askotik ja garatua dago eta berme asko ematen dituen teknologia bat da. Lurzoruan landatuko dugu, hor oikian dagoen hektaria bateko lurrean. Saiatzen gerana beti ere da alik eta inpaktu gutxien izaten lurreremu hortan, proiektu hauek nahi bezulen pasa, eta hola, esplikatzen dijoa. Ez nahi sartuko teknikoki deskribitzea zer den proiektua sakonki, baina gero zalantzarik baldin baugazue, galdetu lasai. Azkenean guk ez ditugu lur mugimenduak sustatzen, lehenengo kopakapena bilatzeko aspektu ezberdina jorratu behar dira, horrelako proiektuak, leheno bideoan agertzen zuen bezala, distribuzio sarera konektatzen da, orduan komeni da distribuzio saretik gertu egotea proiektua. Akzeso bat behar du ere bai, orduan karretera batzuetatik ere gertu egon barko litzateke, eta gero orografia bat ez dezan izan 1,5 malda baino gehiago. Hori dena aztertu dugu, eta lurrau azkenean kokatu dugu edo binkulatzea lortu dugu, proiektu aurrera eramateko, eta proiektuan bertan, nahiko sinplea da, estruktura metaliko batzuk inkatzen dira lurrean, estruktura parrilla bat egiteko, oien gainean panel fotovoltaikoa jartzea dira, 2304 panel fotovoltaiko izango dira, gutxi gora bera, bakoitza 555 batiokoak, tamainean 2,3 metro bider bat koma bat dira. Panel fotovoltaikoek eguzki indar hartzen dute eta efektu fotoelektrikoa bidez, energia fotoelektriko hori korronte zuzeneko energian ateratzen dute, eta hori sarera sinkronizatu alizateko inbertsore fotovoltaiko batzuk hartzen dira. Eta ostera transformazio zentru bat. Hori da pixkat proiektuaren ekipamentu printzipalak edo. Bai, paso horrengora. Nola egiten dugu guk azterketa? Eta hau proiektuaren helburu nagusietako bada. Bermatu nahi genuna da herritarrak aukera izatea beraien kontsumaren 100% sortzeko gaitasuna izatea. Horretarako herramienta bat berezi bat martxan jarri dugu eta irikiko dugu informe pertsonalizatuak egingo dizkiogulako interesa duen edonorri inungo konpromesuri gabe. Herramienta horretan deneia eta faktura bat sartuta, guk azter dezakegu zein izan den zuen azken urteko kontsumo totala, alde batetik badaukagu zuen kontsumo perfil guztia, zuen kontsentimendua ematen badiguzue, eta gero bestalde, guk egiten duguna da, beste herramienta berezi batzuk erabiliz, zein izango litzateken proiektu horren sorkuntza kurba teorikoa. Artxibo meteorologiko bat hartzen dugu, azkeneko 10 urtetako klimatologia ezagutzen dugu, detailean egiten dugu implantazio guztia, eta programak esaten digu tipikoki urte baten zenbat sortuko litzateken. Kontsumoa daukagun enean, horratzean grafika ezberdina daude, baina naiz liatuko deskribatzea. Sorkuntza dakigun enean eta kontsumoa dakigun enean, jakin dezakegu norbanako bakoitzari o famili bakoitzari zenbat panel fotovoltaiko dagozkion, bermatzeko urte osoko balantzean bera kontsumitzen duenaren 100% sortuko duela. Gero hemen zalantzak sortzen dira, segertatzen zait gehiago kontsumitzen badet, gutxiago kontsumitzen badet, aurrerago esplikatuko dugu, baina kontzeptualki hori da ideia, ez? Norbanakoak justifikatu ezakela, bera gaur egungo argazkiarekin sortuko duela kontsumitzen duen energiaren 100%. Eta horretarako, sektor elektrikoa nagusiki funtzionatzen du. Sorkuntza dago, distribuzioa eta transportea lehenengo, eta gero distribuzioa, eta gero komerzializazioa. Sorkuntza sektore liberalizatua da, non edonorrek parte harlezake, egia da zaila dela, porque oso regulatua dago, inbertsio handia behar da, eta horregatik guk sustatzen dugu kooperatiba denon elkarlanean aurrera eramateko horrelako iniziatibak. Distribuzioa eta transportea sektore regularizatuak dira, eta hor Red Elektrika, Iberdrola, Endesa, etc. daude, beraiek egite dutela, marko regulatorio baten barne, beraien distribuzio lanak, eta ostera, norbanakoari etxera iristeko argindarra komerzializadorak daude. Guk hemen parte har dezakegu bai sorkuntzan eta bai komerzializazioan. Horretarako gu komerzializadora bat, egon ginen komerzializadora ezberdinekin hitz egiten, aber zein prestatuko litzateken horrelako eskema berezi baten parte hartzea, eta ez genuen erantzun konbintzenterik jaso. Eta orduan guk erabaki genuen gurea sortzea. Komerzializadora batzuk esaten ziguten, 15.000 bezero ekartzen badizkiazu, igual nire sistemak aldatuko ditut honea parte hartzeko. Eta ez zigun balio. Orduan ikusirik ez zegoela inor erantzun zehatzik ematen ziguna, erabaki genuen guk gurea hartzea, eta guretzako komerzializadora herramienta huts bat da. Azkenean,
sorkuntza eta sorkuntzako kosteak zein energia bakoitzaren fakturara trasladatzeko behar den herramienta bat. Eta gero esplikatuko dugu nola funtzionatzen duen herramienta hori modu gardentasun osoz. Konplexua da, baina guztiz gardena da. Komertzializadora jaen pixkat jarraituz jasi dela hori esplikatzen, esan bezala guk hasieran komertzializadora bat sortu dugu, bai? Komertzializadora honekin egutera onberko da 5 urtez. Horrek ez du nahi esan, 5. urtetik aurrera kooperatiba bea gu bazkidiok izango gea soberanoak. Orduan erabakiko alko dugu komertzializadora honekin egon, edo beste komertzializadora batekin egon. Hori guk erabakiko dugu gure asamblean barruan, bai? Eta geho baita ere, hori pasatea kooperatiba beak ditun beste kontratu batzuekin, bai? Kooperatibak behar du azkenian, oikilan egongoan planta solarra mantentzeko kontratu bat, mantenimendu kontratu bat, orduan, kontratu hori dakagu itxita momentuan, bai, kreanek dauka kontratu horren lana, baina kooperatiba beak edozein momentutan erabaki dezake, kontratu hori hautsi eta beste mantenedorekin batekin eoteko. Hemen gertatzen zitzaiguna da, eta oso garrantzioa sektore honetan, jakitea zehazki energiak zenbat kostatuko zaion herritarrari. Eta koste hori zehazki jakiteko eta bermeak emateko koste horretan egingo dela, azkenean, helenek esan bezala, konstrukzio koste badago, guk izten duguna presio zehatz baten, operazio eta mantenimendu koste batzuk daude, guk izte ditugunak presio zehatz baten, kooperatiba administratu behar da, ere koste badago. Orduan guk iten duguna da, engranaje guzti horiek funtzionatu alizateko, hasieran guk aurreratzen ditugu eta guk egongo gera bertan. Horrek ez du esan nahi kooperatiba soberano dena, eta hori guretzako garrantzitsua zen, ez dezazuen pentsatu hau binkulazioa dela epe luzera. Gero, kooperatibak erabaki dezale, guk obligazioa daukagu kooperatibari zerbitzu horiek prestatzeko, baina kooperatibak nahi badu. Kooperatibak ez badu nahi, alda egiteke komerzializadoras, alda egiteke operadore eta mantenedores, baina guk bermatzen dugun koste hori izteko, eta norbanakoa jakin dezan, hemendikan 30 urtetara zenbat kostatuko zaion energia, hortako behartua gaude, gutxienez, edo obligazio hori daukagu gutxienez, zerbitzu horiek prestatzeko kooperatibari. Baina insistitzat, gero kooperatibak soberanoa da, eta bereiek kooperatibak erabakiko du ze bide jorratu. Bueno, barradiagrama honen pixkat aurrerapena ja odeiekin dizue, bai, barradiagrama honetan erakusten dana, esategen izan bezala, eguterak emango dizuena bazkideo izango da, zue konsumitzen dezuen energia elektrikoan eguneko eguna. Orduan, barra grisak bata bestean gainean jartzen baiteu, eta hori bata bestean gainean jartzen batxeu, konturatuko esate azkenean bilak iritsikoian topia iguala dala, bai? Baina ikusten dezuen bezala, azkenean, eguzkia, ez da danodak izue denpora guztian igualateatzen, eta orduan, ikus dezuen bezala, urtarrian eukiko deuna izango da, eguzki kantidade gutxillo, eta horrek, bere implikazioa aska fakturan, eta fakturan etorriko dan eguzki parkean deskontuan, eta aldiz eukiko iteu ekaina eta uztaia, hilabete honak nahi diala, azkenean impacto gehi eukiko dutela, ez? Hemen, naiz eta askotan percepzioa izan urte oso ona izan dela edo txarra izan dela, egia da eta zenbakiak esate dute irradiazioak, urte batetik bestera 1/3 irradiazio diferentzian egoten dela, eta aztertu dugu urteren baten 1/5 egon daitekela promediotik ateratzen dena. Osea, eguzkia bastante konstantea da, eta orduan sorkuntza esan nahi du oso predesiblea dela urte osoko konputuan. Egia da, igual hilabete hon bat edo txarra indezakela, baina urte mailan konpentsatu egiten da, eta beti hori oso prediktiboa dela sortu daitekena urte baten. Eta, hemen gutxi gora bera iten dana da labur bildu, eguteran parte hartzen baldin bazue, zuen ekonomiak nola funtzionatuko duen, bai? Argindarrak ez da kaprezio iguala, ez goizeko 11etan, ez da eguardiko 3etan, ez da gabeko 10etan. Eta horrek, inpakto zuzena izango du eguteran parte hartzen baldin badezue, bai? Zeatikan, azkenian, ikusten dezuen bezala, bai? Grisian da hona azkenian da, energia elektrikoa, eguzkia ateatzen ez dan ordu horietan, askotan konsumo elektriko badakau, gabian gabetako 10etan, telebizio ikusten deu, afaia prestatzen deu, eta hor konsumo badakau. Gero egongo geha beste ordu batzuetan etxian, energia elektrikoa sortzen egongo dela parke fotovoltaikoa, eta gu momentu horretan, haiko geaz konsumitzen energia elektriko hori ez, oikitik handatorkiguna zuzenian. Eta eukiko ditu beste tarte batzuek, ez geha lango itxian lanian gabelako, kalian gabezelako,
baina energia elektriko hori sortzen egongo ekilan. Orduan, gutxi gora bera, grafika honek hori esplikatzegu, segatikan. Guk, bai, egunean zehar, ekoiztenan energia elektriko hori, bai, konsumitzen degunean, ordainduko dugu ekoizpen kostura, dodeiek esplikatzen zizuen ekoizpen kostu horreta, bai? Gabian sortzen dan, osea, gabian konsumitzen dugun energia elektriko hori, bai, labadora jartzen dunean gabeko amaiketan, konsumituko dugu merkatu prezioa. Hau da, saretik etorriko zaigun energia konsumituko dugu eta hori merkatu preziora konsumitutuko dugu. Eta gero izango dugu, konsumo bat, esaten izuen bezala, osea, izango dugu ekoizpen bat ez deguna konsumitu. Hori da azkenean ikusten dezuen grafika hori hau, ez? Orduan, tarte hori azkenean, kooperatibak komertzializadoran bitartez, ingo diguna da ajustatu gure fakturan. Nola? Iten dana da, eragiketa ekonomiko bat, energia prezioak momentu horretan ze prezio daukan, zein dan kooperatiban ekoizpen kostua, eta horren arabera, traduzio hori izango dugu gure fakturan. Ez dakit ondo esplikatu deten. Hau da, la ciencia de la energia eléctrica. Azkenean, poltsa bat sortzen da, ez? Hor ikuste dezut egunean zehar estedenteak dauden enean eta kontsumitzen ez dezun enean, energia saltzen da, eta hori poltsa bat sortzen dizu, eta poltsa hori aprobetxatzen dezu, gero gauetan kontsumitu alizateko hor daukazun poltsa hortatik, ez? Ez como un konsumen diferido, pixkat. Gero egia da ere bai, honek reperkusia daukala, hau egunerokoa da, baino estazionala da ere bai. Abuztuan askoz gehiago sortuko da kontsumitzen dena baino, horrek egingo du abuztuko fakturan askoz deskontu handiago izatea, eta neguan aldiz gutxi sortuko da kontsumitzen denarekiko. Orduan, deskontu dago da, baina txikixago izango da. Orduan, guri beti gustatzen zaigu hitz egitea balantzea anualeaz, porque horrek emate dizu benetako argazki finko bat, ez? Galde ulasai, kero geldetuko zue, baina... Bale, hemen gero esplikatuko izkizu ze fasetan gauden, eta pixka representatu nahi izan dugu zein den proiektuak dauzkan fase guztietako inbertsio totala, ez? Kooperatibari kostatuko litzaiokena, proiektu hau hasierako sustapen lanetatik, urte bat baino gehiago daramagu proiektu hontan lanean, azterketa ezberdinak egin behar dira, demagun lan juridikoak daudela, kooperatiba sortu, estatutuak montatu, atzendik handagoen kargada juridiko hori, lan tekniko asko egin behar dira, batetik kompatibilidad urbanistikoa egin behar da, ebaluazio ambiental estrategiko bat egin behar da, proiektu administratiboak egin behar dira, autorizazio administratiboa lortu behar da, hor dago urte eta pikoko lana, hori gehi konstrukzio kosteak eta gero beste hainbat koste daudenak batuz, hau estimazioa da, gero ja jarriko dugu eta irailean segurazki jakingo dugula zehazki zein den kooperatibari dagokion kostua. Baina askotan jendeari aterrizatzeko eta pixka zenbakiak ikusteko, ondo dator, gutxi gora berako bat botatzea, eta baina iba zurrengo taulan. Hor jarri dugun hori da, kostatuko litzaiokena kooperatibari utxean. IDAek dirulaguntza batzuk, Europatik datozen Next Generationeko fondo famatu hauetako dirulaguntzak kudeatu ditu IDAek, eta hor eskaera bat egin dugu, non pentsatzen dugu, kostearen 145 subentzionatu daitekela. Hau ere espero dugu irailean izatea erantzuna. Eskaera egina dago, eta orain esperoan gaude, badakigu aztertzen ari direla, kooperatibaek, jola ezberdinen kooperatibak, eta egutera bertan dago, eta egia esan horrek egingo lukena zen batetik, herritarrek egin behar duten aportazio iniziala murriztea, eta gainera energia koste hori txikiago izatea. Gaur egun 50 euro megabatio orduko kostetan gabiltz, horrekin diru laguntza horiekin segurazki 40tik bere egongo ginetekela. Merkatua, jakingo dezue, interesa izate dezuenok, baina 200 piko, 250-250 tarte hortan dago. IDAeko diru laguntzak eskatu ditugu, bestetik ogasunak ere urtean aprobatu zituen dedukzio fiskalak, horrek esan nahi du norbanakoak inbertsio bat egiten badu kooperatiban, energia berriztagarrietan, ez soilik eredu honetan, beste dozein eredutan, IRPF-ko deklarazio egitera di joanean, 115ko inbertsio horren 115 itzuli egiten diotela. Eta gero, orain ere aldundiak atera du beste diru laguntza lerro bat, eta hori ere eskaera egin dugu diru laguntza horren. Orduan, bizirik dago eta ikusten ditugun aukera ezberdinak, porque azkenean proiektuen helburua inbertsio bat egin behar da, azkenean jabetza zurea den enean. Baina guretzako garrantzitsua da ez izatea hori barrera bat.
Osea, barrera bat denean guretzako partaidetza alik eta zabalena izan behar du, orduan hasierako inbertsio hori murrizteko esfortzuak egiten gabiltz. Eta alditugun bide guztiak ari gera lantzen, hasierako inbertsio hori murrizteko. Hemen taula bat aurkeztu dizuegu, taula honetan bakoitzak kokatu daiteke bere lerroan, 4 pertsonatako kontsumo tipiko bat, 3 pertsonatako familien edo etxe bizitzen kontsumo bat, 2 eta bat, gutxi gora berako estimazioak egin ditugu. Inbertsioa, 100% jarriko balitz, bakoitzak kokatu zaitezte zuen lerroan eta hori da tokatuko litzaizuekena. Esfortzu horretan, hasierako inbertsio hori murrizteko esfortzu horretan, laboral kutxarekin hitz egin dugu, ea preste egongo litzateken proiektua finantziatzeko zati baten. Eta akordio marko bat ere iritsi gera, eta gutera hor ere, gero, kooperatibak erabakiko du ea horri hartu edo ez, baino 130% finantziatu daiteke. Horrek esan nahi du, hasierako aportazioa 130% jaizten dela. Eta hor jarri ditugu gutxi gora beraz ez zenbaki egongo litzateke finantziatuko balitz. Egia dena da, finantziazio horrek interes bat duela. Negoziatzen egon gera eta beraiek ere interes nahiko bajua jarri dute, baina horrek egingo duna da, zuk hasierako inbertsio hori finantziatzen desunean, interes batzuk ordaindu behar dituzu, orduan energiaren kostea pixka eta handiago ateratzen da. Gero hemen esan ere, hasierako aportazio hau itzuli egiten dela. Osea, kooperatibak duen eredu ekonomikoagatik eta gaineak kontabilidade kontuegatik, norbanakoak egiten duen aportazio hori itzuli egiten zaio. Finantziazioa bizirik dago nenean, kooperatibak erabakiko balu finantziatzea, 10 urtetako finantziazioa da, lehenengo 10 urtetan laboral kutxak esaten diguna da, ez itzulpenik egiteko. Baina 10. urtetik, 30. urtera, urtero, eta hori fakturan ikusiko litzateke, deskontuaz aparte, zuk sortzen dezun kostu energiaren aurrezpen horreztaz aparte, fakturan ere itzulketa bat egongo da. Osea, egindako hasierako aportazio guzti horren itzulketa. Eta 30 urtetan, zu jarri dezuna itzuli zaizu, eta eskubidea izan dezu kontsumitzeko energia koste prezio hortara. Kenkariak jarrita, eta gehituta finantziazio horri kenkariak hori dateratzen den prezioa, eta gero ja lortuko bagenitu idaeren laguntzak, oso prezio onak ikuste ditugu direla, gehien bat, proiektu honek bultzatzen duen helburuarako, osea, prezio horietan zu izatea gaizu, energia sortzea datorren 30 urtetan, eta gainera kostu preziora, prezio horietan, proiektuak hartzen du kriston indarra. Baina, ez zaigu gustatzen argazki hori erakutsi dugu, baina, ez zaigu gustatzen jendea gelditzea buruan argazki horrekin, baizik eta gaur egun daukagun errealidadearekin izango litzatekela finantziazioa eta zerga kenkariekin. Hori gaur egun daukagu, kooperatibak lor dezake, hori errealidade bada, hortik aurrerako saltoa, hobera izango da. Baina beti esaten diogu jendeari parte hartu nahi badu, edo interesa badu parte hartzen gelditu daila hor interesa badu parte hartzeko, gero etortzen bada, eta azkenean diru laguntza horiek jasotzen baditugu, areta eta hobeto, ez? Gaina baitare laboral kutxakin eta beste entidade bankario batzukin bai gaitze egiten, kooperatibai finantziazio ematiaz aparte, bai, pertsona norbanako bakoitzai ere bai, finantziazio emateko orduan horrekin goduna izango da, hasierako ekarpen ekonomiko hau pixkat moderatu, eta gero ja entidade bankarioakin ikusi berko dezueia bakoitzak aparte, nola ingo dezuen prestamo hori bueltatzeko, eta interesai dagokion aplikazio pertsonal hori ez. Vale, eta irailean edo abisatuko dizuegu, aurre inskribitzen bazerate, oin aurre inskripzio epea irikia dago, horrela komunikazio zuzena izango dezue, egite ditugun abantze guztiekin, aparte webean ere ikus dezakezue. Irailean irikitzen badegu esandako herramienta horrek bermatzen digu bakoitzari informe pertsonalizatu bat egitea eta bakoitzaren errealitatea ezagutzea. Batetik, zenbateko inbertsioa tokatuko zaion, denebi ezberdin tokatuko zaizue, urtero kontsumitzen ez bai dezue beti berdina, ez? Orduan, kontsumitzen dezuenaren abarera inbertsioa dagokio, txosten horretan jarriko dizuegu zenbat panel fotovoltaiko beharko zenituzketen zuen kontsumaren 100% sortzeko, eta analisi energetiko horretaz aparte ondorio ekonomiko bat ere bai. Eta hau da pixkat agertuko zaizuen, hauek eredu erreal batzuk dira, non eguteran parte hartuta edo parte hartu gabe, urtean zenbat kostatuko litzaizueken energia. Osea, batetik ikusten da hemen, ez dakit igual nik tapatze deten, baino 1.788 kilobatio ordu dauzkan kontsumitzaile batek ordainduko lukela 552 euro, eta
ekiolan edo eguteran parte hartuko balu, 350 ez? Baina hau, bakoitzarentzako ezberdina da, bakoitzak kontratu ezberdina du nenean, prezio ezberdinak ordaintzen ditu, egia da, eguteranen errealidadea finkoa dela, baina bakoitzaren gaur egungo errealidadea alda daiteke, depende ze komertzializadoreekin zauden, eta zenbat kontsumitzen duzun. Guk informe hauekin bilatzen duguna da, jakitea eta norbanakoak ezagutzea zein den bere errealidadea, eta eguteran parte hartu aurretik, izan dezan informazio guztia, kriterioarekin erabakitzeko interesatzen zait, edo ez zait interesatzen. Hemen jarri duguna izan da gutxi gora bera, eguteran parte hartzen baduzuen fakturak izango duen itxura, bai? Esan bezala lehen hasieran, kooperatibista guztiak izango dezue parte hartzea erabakitzen baldin bazue komertzializadora bat, bai? Odeiek hasieran espikatzen zizuen bezala, izan dela, guk sortutako bat adok, bereziki honetako, ez? Orduan, saiatu geana da, eta horretan pixkat eskrupulosoak izan geha, faktura aliketa gardenena izatea. Azkerian, esto kristoikan faktura elektriko bat gaur egun ulertzen dunikan, ez? Orduan, gardentasunaz aparte baita ere transparentziz nahi izan dugu jokatu. Orduan, nahi dugun mezua pixkat eman baita da, zuek energia elektrikoa konsumituko bezula alde batetikan kargo erregulatuai dagokionez, karguak bakarrikan, ez sarritan komertzializadorak asko kiten duten bezala, margen gehigarriak sartuz potentzian edo baita beste termino batzuetan, orduan potentzia ordainduko da a efectos del BOE, bai? Beste kargu guztiei dagokionez baita boletineko prezio izango da, gero izango dezue hasieran esaten ginen bezala zuen energia elektriko fotovoltaikoa sortzeagatikan traslado bat eta deskontu bat zuen fakturan, eta azkenik izango dezuna da marra txiki bat, bai, marra hori da azkenean komertzializadora margena, komertzializadora bere langileak ditu, bere sistema ditu, eta bizin behar du, eta orduan margen behar du bizirauteko, ez, orduan ikusiko dezue zenbatekoa da margen hau dala 4,80 piku euro, bai? Hilabetean. Zuen fakturan ikusten badezue, normalean, jakin nahi badezue komerzializadorak zenbat irabazten duen, ezinezkoa da. Porque sartzen dizkizuete beraien margen guztiak, energia presioan, potentzia presioan, hor daude diskutuan. Guk, baina egin nula egin transparentzia, gardentasun ariketa bat, non dena dago tokatzen den presiora, eta bukaeran ikusten dezute, zein den komerzializadorak duen estruktura sufragatzeko gastuaren fia hori, ez. Eta alderatu dugu merkatuan dauden beste batzuekin, eta oso kompetitiboa da. Eta datak pixkat, ideia bat egiteko nun gauden gaur egun, ekainean, aurkezpen egin dugu, irikiko dugu aurre inskripzio prozesua, naiz eta ja irikia dago nere bai, aurre inskribitu zaitezkete, baina hori irikia dago. Apuntatzen baseat, ez dago inungo konpromesurik, bakarrik guretzako garrantzitsua ikusteko zenbat jende dagoen batetik, eta gero bestetik informazio iturri bat izateko, zuei bideratzeko dauden abantze eta aurreratu diren lan guztiak. Inskripzio fasea, benetako kooperatiban inskribitzeko fasea, irailean irikiko dugu, momentu honetan abisatuko dizuegu, eta orduan eukiko dituzue zuen informe pertsonalizatzuak jasotzeko aukera, eta eraikuntza estimatzen dugu azaroan hasiko ginatekela eraikitzen proiektua eta martxan apirilean. Hoi dira pixkat proiektuaren hito nagusiak. Eta gero, hori, aurre inskripzioa egin nahi badezue, hemen daukazue ekiola.eu zen sartuta, hor Zumaia egutera sartu zaitezkete, eta hor aurre inscribitu. Eta pixkat hau da kontatu nahi genuena. Astu nahi egiten da iruditzen zaigu batzutan, porque kontzeptu asko dira ez da erresa esplikatzen, eta, hain zuen txanda da, dauzkazuen zalantza guztiak azaltzeko. Tematek alderan bat hori nahi baldin badu, bezu altza mesedez eta mikrofonua helaraziko diot. Arratsaldeon, nik bi zalantza askat, bat kooperatibaren osaeran, esan dezu 170 herritarrak, 170 erakunde edo entidade laguntzaileak edo lako kontzeptua da, hori pixka gehiago zehaztia badakazue zer dan laguntzaile horiek zein dian, erakunde publikoak hor sartzen dira, ze implikazio dute erakunde publikoak proiektu honetan, bermea emateko
momentuan, edo, bueno, ez dakit, udala parte izango zen, etzan, hori pixkat argitzia. Eta gero, aurrea behira, oain, hektarea bat horre ikusten da, pentsatzen den gauzak ondo baldin mai joaz, eta seguramente behar gehiago sortu baiteke. Ez dakit, aurre ikusita hon, edo margenik bada hon, aurrera beste hektarea bat, ez dakit, aldamenian, edo beste nun baiten zabaltzeko, edo ja, hektarea horrekin gelditzea, eta hor izten da proiektu honen potentzialidadea, ez? Eskerrik asko. Bigarrenari erantzuko diot, eta gero berez azkenean lehen esan bezala hau herramienta bizi bada. Guretzako erronka bastante handia da lortzea 600 familia kontsumitzaileia kooperatiba baten sartzea. Proiektua martxan jartzen denean eta ikusten bada behar gehiago dagola, gero kooperatibak erabaki dezake, ea gu ez gera hasi gehiago lehenengo nahiago lehenengo errealidade bat konformatu, eta bain errealidade hau konformatzen degula, ja ikusiko dira zeintzu diren urrengo pausak. Baina gero hor kooperatiba da, guretzako hori da puntu garrantzitsuenetakoa. Kooperatiba eta kooperatibista horiek erabakiko dutea kooperatibari ze bizitza eman, eta beste proiektu fotovoltaiko bat egin, o beste proiektu eoliko bat egin, o beste donolako proiektu egin. Orduan, guk gaur egun ez daukagu kontemplatua, hau bideragarri egin nahi dugu, hortikan aurrera bai, eta gainera garrantzitsuena izango litzateke, kooperatiba eta hor parte hartzen duen jende kontzientziatu guztiak, dauzkagun gure behar energetiko horiek asetzeko aurrera pausu gehiago ematea. Eta ez horiek elektrikoak, termikoak ere izan daitezke. Eta lehenbiziko galderai erantzunez, bazki laguntzaile bezala gaur egun daude alde batetikan gertu, merkatarian taldia, gero bestalde daude Zumaiako bi eskolak, bai herri eskola institutua eta Zumaiena, eta gero udalan laguntza prozedura honetan normala da, eskenean hasieratikan eta proiektuak beak eskatzen du udalan laguntza, udala gainea baita ere kooperatibai diru laguntza ekonomiko bat eman dio, azkenean proiektua bakarra dalako, interes generala bukalako, eta hasieran esaten ginen bezala irabazi asmorik gabeko dalako, orduan azkenean Zumaiko udala dao, Zumaiko kooperatiban laguntzaile moruan. Bazkide bezala ez, baina bai laguntzaile moruan. Kaixo, eskerrik asko eman duzuen informazioa gaitik, eta nik 3 kontu nituen. Alde batetik, komerzializadora esan duzue ikertu duzuela, eta azkenian erabaki zenutela zuek sortu bat propio ontarako. Pentsatzen dut ditzein zenutela kooperatiba, energia komerzia esaten duen kooperatiba Euskal Herrikoa badagoela goiener, ez dakit horiekin ezin saiatu zareten eta ezin izan duzuen adostu, ez dakit. Eta horri buruz ere badago Zumaian beste kooperatiba energetikoa sortzeko asmo bat, eta badago jendea hortaz lanean, eta nire galdera zen noraino dan ustagarria, hau, bi kooperatibetan parte hartu daiteke, eskluyenteak dira, hori nola ikusten duzuen alde batetik. Gero bestaldetik, pentsatzen dut, bazkideak direla etxe bizitzak, eta ez personak, ez da, bazkideak, gure etxean, 2 pertsona bizi gara, 2 hogera bazkideak, bakoitza bere izenarekin, edo... Ez, bakarra. Bakarra, ez da, etxe bizitza da, non bait, ez? Kontadorea da. Eta gero, kontadorea da kontsumitzailea eta kooperatiban parte hartzeko pertsona batek, demagun kontadorearen representazioan da bazkide. Bale. Osea, pertsona bat bazkidea da etxe bizitzaren izenean. Hori da. Bale, eta gero, finantzia, kosteak eta atera duzuean panel grafiko bat, ni egia esan da finantzekin desastre hutsa naiz, eta badago kontu bat ez dudan ulertu, dala, ateratzen zenutela finantziaziorik gabeko kostea, eta gero finantziatutakoa, eta kostea txikiagoa zen, eta finantziatutakoa ez alzun izan beharko, handiagoa plazoetan ordaintzen duzulako, edo liatzen naiz ni. Ez, hor dago, tablan jarri duguna da zein den zuk parte hartzeko egin beharreko ekarpena. Orduan, zuk
ekarpen hori 100 badira eta 30 finantziatzen badituzu, 70 jarri beharko dituzu. Baino, alde batetik hasierako ekarpen hori murriztu egiten zaizu, baino interes horiek egiten dutena da energiaren presioa 50 presio horiek pixkat igotzea. Porque energiaren kostean, esaten dugunean, eta hau komplikatu izan daiteke ulertzeko, esaten dugunean energiaren kostea 50 euro dela, horrek esaten du 50 euro horiekin kooperatibaren ekonomia guztia sufragatzen dela. Osea, porque beste aukera izango litzateke, egitezun hasierako aportazio hori ez itzultzea, eta orduan 50 euroiek bihartatuko litzateke 30 eurotan. Baina kontableki aztertzeko, jendeari egiten dien aportazioa itzuli egin bertzaio. Horregatik esategu 50 euroiek energiaren presio horren barne dagola. Hasierako aportazioaren itzulpena. Kooperatibaren administrazioaren kostuak, operazio eta mantenimendu kostuak. Eta horrekin sufragatzen da, eta kooperatibaren ekonomia, flota, demagun. Orduan egiten dena batetik finantziazioak hasierako aportazio hori jetxi, finantziatzen den portzentaian, baina bestetik energiaren presioa 50 izan ordez, interesak ere sartu hartzeizkinean presio horretan, pues igoko da 52-53. Ez da egit, esplikatu dudan, baina... Segurazki oso ondo esplikatu duzu, baina nik ez dut. Osa, hau, han ikusten da, eredu hori horrela izango litz, osa, guk zenbat diru jarri beharko genuke. 2003 euro... Jarri zaitezu, zenbat etxean zaudeten arabera? Bi gaude. Bi garela. Bi zaudete. Kooperatibak erabakiko alu finantziazio marko horri ez eustea, eta esatea apulmon dana, jarri barko zen ikutuzkete 2000 euros zuen energia sortzeko datorren 30 urtetan kostu hortara. Finantziatu nahiko bazenute, jarri barko zenukete 1.469 euro. Bale, han gainontzeko koste bat egongo zen, jungo zala ordaintzen, Ez, kooperatibak ordaintzen du. Bakarri da, enbede 50 izango liratekela 52, eta 2 euro horiek dira finantziazioaren interesak ordaintzeko. Baina zuri kostatuko litzaizuken energia izango litzateke pixkat gehiago. Presio horrek sufragatzen ditulako kooperatibaren ekonomiaren gastu guztiak. Bale, orduan ulertu dut, eskerrik asko. Hasierako galdera ez dakit. Bai, gero, beste iniziatibari lotut, ez dut ezagutzen, dagoen iniziatiba, baina konstiente naiz azkenean komunia energetikoen boom honekin sortu direla ezagutza ditugulako beste realidade batzuk, non autokontsumo kolektiboan sustengaturiko iniziatibak diren. Eta guk aztertu dugu autokontsumo kolektiboak dauzkan onurak eta dauzkan kalteak. Autokontsumo kolektiboak batetik ez dizu konpentsatzen, eta seguruenik ez dute nik enuke gomendatuko, zuk autokontsumo kolektiboan zure energiaren 100% sortzea, baudelako hor, komplexua esplikatzen, baina normalean gomendatzen dena da zure kontsumaren 30% kubritzea autokontsumarekin, beste gehiago ez, eta hori guretzako linea gorri bat zen. Osea, guk nahi genuna benetan proiektu mardul bat egin, eta benetan aukera ematea herritarrei beraien energiaren 100% sortzea, eta dependentzia energetiko hori murriztea, ez? Orduan, egongo dira iniziatibak, eta honekin ez dugu esan nahi gure hauberena denik. Eta gainera, gauden egoeran iniziatiba guztiak dira onuragarriak herriarentzako eta komuniarentzako ere bai. Baina bai oso ondo pentsatu genuen eredu bat zela eta printzipio batzuei erantzun ematen diena. Eta horietako bat zen, nahi genula herritarrak edozein lekutan bizita ere, porque autokontsumo kolektiboak egite izuna da 500 metrotara egotea, eta hor ez bazaude 500 metrotako radio horretan proiektutik kanpo gelditzen zera, hori ere eskluyentea iruditzen zitzaigun. Iniziatiba honetan ez dago distantziarik, eta ez dago limiterik. Eta bi pilar horiek ziren guk nahi genitunak, iruditzen zaigulako askoz demokratizatuagoa izan litekelako horrelako proiektu bat, barrera horiek izan gabe. Kompatibleak izan daitezke. Zuk azkenean parte hartzen badezu autokontsumo kolektiboko instalazio baten, edo zure panela jartzen badituzu, ez dizute gomendatuko, edo nik enizuke gomendatuko, zure kontsumaren 100% sortzea, eskema horretan, normalean esate dizuana, 120, 30, asko jota 35 izango zenuke hor beste behar bat asegabe, 165 horrena, kubritu zen ezakela hemen parte hartu zere bai. Baina gero, aztertu behar da kasuan kasu, ze eredu diren, ze proiektu diren, eta ikusi behar da beraien arteko kompatibilidadeak zeintzu diren.
zaila da horrela soluzio orokor bat botatzea. Aportazioa zel egingo da, pertsonen arabera edo konsumoaren arabera? Konsumoa. Ez que agian igual etxe bateko konsumoa, pertsona bateko konsumoa, izan daiteke 4 pertsona baina altuagoa. Orduan, lehenengo zutabearen arabera edo bigarrengo zutabearen arabera? Bigarrena, konsumoa. Hau jartzen dugu eredu bezala bakoitzak kokatu dain pixka nun dagon, baina ostera egingo dituguna da bakoitzaren kontsumoa aztertu eta kontsumo horren txosten egin. Eta gero beste galdera bat, etxe bizitetarako eta negozioentzako ere bai, edo? Baita, irekita da. Bai, etxe bizitzak eta baita negozioak. Azkenian batez ere, eredu honetan kompensazio ekonomiko handienak darkatenak, komerzio txikia dira, egunean ziar behaiek daudelako irekita. Orduan, lehen esplikatze genuen grafika horretan, behaiel kalko dute denpora guztian energia elektriko hori koizpen kostura konsumitu. Orduan, batez ere kompensazio ekonomiko egokiena izango dutenak, komerzio txikiak izango dira, beti irekita daudelako eguneko ordutan. Orduan horrekin lotuta beste galdera bat. Esan dezute bazkide bakoitza kontadore bat. Orduan pertsona batek negozioa balin badauka 2 aldiz egin beharko litzateke bazkide? Kontadore bakoitzak zenbaki badaka. Orduan, pertsona hori izango da, depende, pertsona horrek izan dezake komunidade bienes baten izenean kontadorea, edo bere izenean negozioa dakalako, orduan, berezian, kooperatiba gaita erabaki beharko du, baina ez da ongo momentuz eragozpenikan pertsona bat sartu, bere etxe bizitzeko kupsakin, kupsa da azkenian hornidura puntuaren hori, bai? Eta gero bere etxe bizitzako beste kups bat sartzea. Baina 2 aldiz apuntatu beharko litzateke. Bai, 2 faktura ekarri behar ditu. Txosten aite den momentuan, etorri behar da 2 fakturakin. Da ingo zaio, txosten bat, negozioan zera konsumoako, eta gero beste faktura, txosten batekin, etxeko konsumoako. Baina, oain nahi sortu zei, zalantza, bazkidea, persona bat izango litzateke? O persona horrek 2 bazkidetza izango lituzke? Momentuaz, hori kooperatiba baitan hartu berreko erabaki bat izango da, bai? Momentuan ikusi ditugun eredutan, kasu horretan 2 bozka egoten dira, baina hori kooperatiba beak bere baitan hartu berreko erabaki bat da. Arratsaldeon, beste galdera bat, eta nik bitarte hortan etxe aldatzen banaiz? Bueno, azkenian zu pertsona fisiko bezala sartzen zea zure deneiakin kooperatiba. Orduan, kooperatiba egiten diozuna da komunikatu etxe bizitza aldatu zehala, eta orduan, kooperatiban dazkasun 4 panelak, bai, ze azkenian zuri panelak adjudikatzen zaizkizu, dazkasun konsumoan arabera, beste etxeko konsumo eta eramate etxoso. Eraman dezakezula, sorkuntza Andaluzira joaten basea bizitzea ere, komunikatzen diozu kooperatibari, eta hango fakturara trasladatuko litzaizuke zuk sortzen dezun energia zure kooperatiban. Hori beste puntu garrantzitsua da ere bai, ez zaudela lotuta instalazio fisiko eta kokapen fisiko bati baizik, eta etorkizunean ere aldatzen joan zaitezkela bai etxez, inkluso kontsumoa murrizten bada, igual gaur egun 4 zaudetelako etxean, eta gero etorkizunean independizatzen dira seme alabak eta 2 zaudete, zue kooperatibari esan diezaioko zute, nik regulaturen nireiko nuken ere egoera, eta aldiz beste batek, 2tik 4 pasatzen badira, trasladoiek egin daitezke intrakooperatiba demagun. Eta gero dudoa sartu zaitor azkero momentuan. Finantzaketa da finantzia gabe esan dezuenean, erabakia ze hartzeu, zeak guztiak, nola da, kooperatibak danakin berduelako norbeak bere aukeratzeu. 2 linea daude. Bai, esplikako du, gaur egun kooperatiba sortuta dago, bai, azkenean sustapeneko ekintza danakiteko kooperatiba sortu inbihartzen, bai, orduan kooperatiba dago sortuta krean eta ebek sortutako horrekin, sozietate horrekin, eta gero daude bazki laguntzaileak. Horretaz aparte, kooperatiban gaur egun daude beste 4 bazkide, herritarrak dianak, azkenean kooperatibara etorri behar izan dianak, diru laguntza linea batzuk eskatu eta baita ere bai proiektua alik eta zumaiarrena izateko. Orduan hasieratikan ere bai ikuste eginun beharrezkoa zela herritarrak ere kooperatiban bertan sartzea, ez? Orduan, nola ateako da finantzatuta edo ez finantzatuta, hori gaur egun dagoen organoak erabakiko du. Kooperatiban alik eta jende gehien sartzeko. Azkenean,
gaur egun eguteran funtsa hori da, alik eta sumaiar gehiago kooperatiban egotia. Orduan, alik eta sumaiar gehiagoteko erabaki hori kooperatiba beak hartuko du. Nik ezin dut, nik ateatzen balima kooperatibak finantzatuta inberdala, eta nire eta tokate japa udana, ezin dut. Bai, zukateko, hori da, daude bin finantziazio linea hasieran esplikatu ditugun bezala. Bada, kooperatibak eskatzen duna, bai, hasierako ekarpen hau pixkat malgutzeko, eta gero da beste finantziazio linea bat. Hori bai dela denona, hori ez da individuala. Hori kooperatibak erabakitzen badu, denok finantziatu behar dira. Kooperatiba finantziatzen delako 130%. Eta gero beste linea bat, dela finantzazio pertsonala, eta hori ja norbanakoak erabakitzeo. Atokate, orduan hori, juten bazea ja entidade bankaria, ja hori azuk erabakitzen desuna. Hori prestamo pertsonal bat bezala. Zoazela bankura eskatzen diozu dirua, eta zuk akordatzen dezu kaja laboralekin hitz egin dugu eskema hori ere bai, eta prest daude beraiek ere prestamo pertsonalak emateko proiektuari. Hemen, ez dugu esan leno, baina eskema hau berez, ez da kapritxoz egiten duguna gu kooperatiba sortu eta inskribitziko aukera irailan izatea. Hemen proiektu aurrek dauzkaten aurrelan guzti horiek promozio arriskuak daude proiektu hauetan. Emagun lur bat binkulatu behar dezu, konexio eskarak egin behar dituzu, autorizazio administratiboak, ebaluazio ambientalak, urbanismoa, lan asko dago aurretik egin behar dena, eta ez genuna nahi zen hasieran herritarrak sartu, arrisku hori beraiek asumitu dezatela, eta gero edo zer gauzagatik proiektu ez badijo aurrera, proiektu erortzen da, eta hasi beharko ginateke berriro, herritar guztiak, beste leku baten, beste garapen baten, orduan iruditzen segitzaigun askoz diligenteagoa, guk arrisku guzti horiek asumitu, eta behin ikusten dugula kooperatiba bideragarria dela benetan, eta behin gaude fase horretan ja, iriki herritarren parte hartzea, ja guztiz ziurra denean proiektu aurrera aterako dela. Eta ez hasieratikan arrisku hori trasladatuz. Horregatik, hasierako urte eta pikoko lan horiek eta arrisku horiek, proiektua ez badateratzen, guk asumitzen ditugu, baina, bueno, ez nekin ez dut esan nahi aterako ez denik, proiektua bide honean dijoa. Bai, arratzaldeon, komentatu dezue, konsumitzaile bakoitzari, bere inbertsioa egokituko litzaiokela, bere konsumoaren arabera. Oain ere esan dezu baita ere, denporan zehar bere konsumo aldatu eskeo, egokitu daitekela, baina, ez dakit, oain eta Markelek esan dunaren arabera, elektrifikazioa goaz, edo, energia berriztagarrien konsumora, orduan, gerta daiteke, patian, herritar gehieno, kotxe elektriko bat eukitzea, edo demagun, kalefazio sistema aerotermiara pasatzea, horrek eskatuko luke konsumo elektriko handiago bat. Orduan, horren aurrean, zer dago aurre ikusita, o badago aukera aldatzeko, nolabait konsumo almen hori? Lehenengo efektua gertatzen dena da, zuri, sargazki baten esan da, 2000 kilobatio urtean kontsumitzen dituzu gaur, eta horri dagozkio 4 panel fotovoltaiko. Urrengo urtean kontsumitzea dituzu 1500 gutxio, gertatzen zeizu, honek duen efektua bera konpentsatzen da batetik. Honek duen efektua da, zuk egin dezun inbertsioa volumen energetiko batentzako dela, gutxio kontsumitzen dezun enean, fakturan izango dituzun deskontuak asko handiagoa dira. Egin dezulako aportazio gehiago, berez urrengo urtean gutxio kontsumitzen dezunean. Kontrara berdina. Kotxe elektriko erosten dezu eta kontsumo gehiago daukazu, izango zen dituzkete 2000 kilobatio horiek bermatuak koste prezio hortara, eta hortik angora kontsumitzen dezuna, ja merkatuko prezioa neongo zinateke erosten. Eta esan bezala, idealin izango litzateke, bero bombak azten bada jendea, eta kooperatiba igual herramienta oso nada ere bai, osterako behar energetiko termikoi aurre mateko modu kolektibo baten, aprobetxatuz ekonomia eskala horiek, nahi bai dituzte kooperatibako 100 pertsonek jarri beraien aerotermia instalazioak, askoz merkeago bateako da 100 artean erosketa masibo bat egitea, bakoitza bere kabuz baino, ez? Horrek eramango du energia behar gehiago izatea, eta eramango du kooperatiba ere bai, kooperatibaren bizitza horretan proiektu berriak bilatzea energia sorkuntza arloan. Horregatik ez dugu tresma bizi bat dela, erantzun eman bar diona etor daitezkeen kojuntura ezberdinei. Eta kontzientziazio lan badago ere bai, norbanakoa kooperatiban parte hartzen duenean gehiago kontzientziatzen da, zenbat kostatzen duen sortzeak, zenbat kostatzen duen kontsumitzeak, kontsumo habituak ere bai moldatzea, eta hor dago, derivatu bat ere bai, kontzientzia lan hori egiten duena kooperatibak. Vale, eskerrik asko.
Egon okurritu zait, etxe bizitza komunitate bat bazkide esan daiteke? Ez. Ez. Esplikatu, zegatik ez. Ez. Gauza bakarra ezet. Ez, a ber, etxe bizitza komunitate bat ezin da izan bazkide ez daukalako pertsonalidade juridiko independientea bat. Orduan, zu bazkide bezala, nahi baldin badezu kooperatiba batean sartu, izan behar dezu personalidade diferente bat, bazkide dan personana, ez? Orduan, bai, zifa da, baino ez da pertsonalidade juridikoa. Orduan, SL bat izan daiteke, SEko bat, osea, kooperatiba bat izan daiteke, komunidade bienes bat izan daiteke, baina justu komunidades de propietarios ez. Ez. Bai, niri duda sortzen zaizkit, bi aldiz aipatu dezue prezioa, merkatuko prezioa. Bat, panelak, berez, niri dagozkidan panelak ematen duena gainditzen baldin badet, esan dezue ordainduko detela gehiezko hori merkatuaren prezioan. Eta irutu zait, baita ere, aipatu dezuela merkatuko prezioa gabean, esate batean, konsumitzen detena. Osa ez baldin badu panela momentu hortan funtzionatzen, merkatuko prezioan ordaindu beharko nukela. Hori aklaratzen nahiko nuke, zein kasutan ordaintzen dut merkatuko prezioa, eta merkatuko prezio hori zein da. Gaur egungo distribuitzailearena, Iberdrola kasu, Goiener, galdera horiek. A ber, eredu bat jarrita, merkatua subasta bat da, orduz-ordu prezio bat duena. Eta hor dijoazte kontsumitzaile guztiak, dijoazte sortzaile guztiak, eta merkatuak orduz-ordu, arraia subastatzen den bezala, beste sistema baten, sistema marginalista baten, orduz-ordu prezio bat du. Demagun, prezioa lineala dela. Osea, merkatuan ateratzen den prezio hori lineala dela. Kasu horretan, bermatzen dena da, zuk kontsumituko dezun energia, ateako zaizula, koste preziora, 50 eurotan, zergaitik. Zuk eszedenteak saltzen dituzu merkatura prezio horretan, eta erosten dituzu prezio berdinean. Orduan, zuk berez ordainduko dezuna da, zuri kostatzen zaizuna. Baina ez da realidadea hori. Realidadea, orduz-ordu, badaudela aldaketa batzuk. Orduan, zuk egunean saltzen dezun preziora, eta gauean erosten dezun prezio hori, osea, porque volumen energetikoa demagun sarean saltzen dezula eta kapitalizatzen dezu, eta kapitalizazio horrekin energia erosten dezu. Diferituan, ez? Prezioa berdina izango balitz, kostea berdina da. Egunean merkeago bada, gauean baino, aterako litzaizuke diferentzial bat ordaintzea. Enbede 50 izango litzateke 53. Edo aldiz, sortzen dezun ordutan garestiago bada gauean baino, ateako litzaizuken bede 50, 57. Orduan hor badago diferentzial bat. Guk aztertu ditugu historikoki, merkatuak izan dituen variabilidadeak, eta diferentzialak oso akotatu daude. Honek esan nahi du, ez dezula ordainduko 50 beti, baizik, eta badagola esposizio bat merkatura. Eta merkatua ez merkatuaren prezioa, merkatuaren diferentzialera. Orduan gaur egun 200 dena ordainduko zenuke 50. Eta egunean zehar, 200 eta gauean 220 egoten bada, pues ordainduko zenuke egunean zehar 50 eta gauean 70. Diferentzial hori soportatzen delako prezio hortan. Gabeko 10etan adibidez... Baina zuk nola egunean zehar sortu dezun energia gehiago, demagun zuk poltsa bat egiten dezula, eta aprobetxatzen dezu daukasun egunean zeharreko poltsa hori gauean erosteko. Orduan bai erosiko dezu merkatu preziotik, baina bai ingresatu dezu merkatu prezio egunean ere bai. Horretik, merkatu prezioa konstante izango balitz, zuk ordainduko zenuke parra. Erabiltzen dagulako merkatua almazenamendu bat bezala. Baita. Baina beti diferentzialera dijoa. Saiatu bergean adazkenian, guteran parte hartzen den momentuan, gaur egun gabian dazkaun konsumo horiek egunean ziarrea pasaten. Azkenian bere garaian reziklajiakin eta inginen bezala, baina saiatu bergea gure konsumo iturak ere bai pixkat aldatzen ez, eta albaldin badeu gabeko 11etan jartzen den labadera, goizeko 8etan jarri, de hecho gaur egun goizeko 8etan daun energia elektrikoan presioa da, garestienetako bat, ez, egun guztian ziar, eguteran parte hartuko bagenu hori etzitzakun pasako. Orduan saiatu bergea gure konsumo itura horiek pixkat aldatzen da jarri, lavadorak, sekadorak, gabekoa faia ezingo du prestatu igual goizeko 10etan, baina adibidez lavadora batzuk jarri, sekadorak,
plantxa egiten dunak. Baita ere pentsatzen egon gera, aztertzen gaudet, eta etorkizunean almazenamendu sistema, gaur egun almazenamendu oraindik ez da ekonomikoki bideragarri ateratzen. Proiektuak egiten dira, baina beste subentzio edo beste arrazoi batzuengatik, ez? Baina ikusten ari gara, gaur egunez presio guztiak igo direlako, baina egoera normal baten eta behikulu elektrikoa benetan aurrera bai joa, almazenamendu kosteak jaisten direnean eta bideragarri egite dutenean implantatzea proiektuan ere akoplatu daiteke almazenamendua. Eta prest daukagu proiektua teknikoki, etorkizunean almazenamendua akoplatzeko. Horrek egingo luke, sorkuntza kurba eta kontsumo kurba ajustatzea gehiago. Eta gunean zehar, barra hori hortan almazenatzea, eta askatzea energia, eta orduan zuk demagun kuadratuko genukela gehiago eguterak eta kooperatibista guztien kontsumoak. Baina gaur egun oraindik ez da bideragarri hori. Eta kasuietan erosi behar dan, kanpotik erosi behar dan argindar hori, zeinek erosiko luke? Komerzializadora bera da, erosten duena kanpoan, o orduan harremanetan ipini behar du, Goiener, Iberdrola, edo... Ez komerzializadorak egiten du lan guztiari. Beak egiten du. Bai. Goizeko eta gabeko hornidura beti komerzializadorak emango dizu. Geopasatuko dana da azkenian energia elektriko berriztagarria sortzeagatikan, sortzen dira zertifikatu batzuk, bai, diala certificados de garantía de origen deitzen zaie, orduan, zu gabian konsumituko esun energia saretik etorriko zaizu, baina nola egunean ziar, gehiagizko energia hori sortu dezun, komerzializadora, garantiaz de origen hauen bitarte zertifikatuko dizuna da, gabian konsumitu ezun energia hori berriztagarria dala, baina zuk azkenean ordainduko dezu energia berriztagarri hori merkatuko prezio. Bai, nik galdera pare bazkat. Kontseilu erretorean osaera, pentsatu nahi dute gaur egun erabatekoa izango ala, kooperatiba sortu dezutelako exigitze zitun beharrakin baina operazionalak dianak, eta gaur erago boskan repartoa ikusian nola izango, bazkidena eta laguntzailenak. Kontseilu erretorean osaketan nola planteatzen dezue puntu hortara iritsitakoan. Kaldera batzu azkat, ez dakit nahi dituzen. Erantuko izu xabita, bai. Kontseilu errektorian osaera aiteko lehen da bizin behar da, kooperatiba, ja 100% Zumaiarrena izatea. Orduan hortako lehen biziko paso izango da, txostenan eta benetako sozializazio fazia, hortan azkenian bazkidanak inberko dituzue diru ekarpenak, eta gero ingo dana da deialdi bat, bai, deialdian aurretikan bazkide ezeaten pertsonak algo ez zuen hautagaitza presentatu kooperatiba, eta itendan asamblea horretan, bazkidanak egongo gehala, ingo dana da, kontseilari horiek elegitu danan artean zeintzuk izango gehan, odian. Baina interesa duena, bai, presenta bimerko. Orkestu daiteke hortara. Vale, perfecto. Gero beste galdera bat, laguntzaileak izateko aukera nola daukazue planteatuta, adibidez, kooperatiba batek izan litzeke bazki laguntzailea kontsumitzailea ez aparte, edo hori galdetzeko aukera planteatzea alde zuen hori. Bai, osea, kooperatiban daude bazkie kontsumitzaileak eta bazkie laguntzaileak. Gaur egun dauden bazkie laguntzailean eskema pixkat, gaur bai udala, bai krean, bai ente basko energia eta guzti, eta baita Zumaiarran barruan, intzan lanketa batetikan, intzan proposamenan bazkie laguntzaileak daude, horretaz aparte kooperatiba soberanoa da, eta edozi momentutan, bazkie laguntza interesadun batekin hitz egin da, ikusi halko du, bazkide laguntzaile gehitu daitezkean, ez, librea da. Eskerrik asko, eta azkenengoa, eguteran planteatzen dezue langileak zuzenean izatea edo zerbitzuak azpi kontratatzea, kontsumo kooperatiba da nenean langileak edukitzea langileak edo zerbitzuak azpi kontratatzea planteatzea. Momentuan, hau pixka da ekonomia de batalla. Orduan guk emateko, gaur egun ematen ditugun los costes de generación, hau da, ekoizpen kostua zenbat egingo dan,
guk zifra batzuk itxi behar izan ditugu, proiektu aurrera ateratzeko, ez? Eta zifra horiek itxi ditugu zerbitzuak subkontrataztuz, ez? Horrek ez du nahi esan, denpora guztian esaten nahi gehan bezala kooperatiba soberanoa da, eta hemendikan 5 urtea kooperatibak erabaki ezake, bizumaiar hartu, kooperatibako gestioa eramateko. Bizumaiar hartu, operazio eta mantenimentua emateko. Eta bizumaiar hartu komertzializazioa eramateko, pixkat zaila ikusten dut. Baina baita beste komertzializadora bat hartu, baina momentuaz dagoen guztia subkontratatua da, zerbitzuak subkontratatua dira. Bale, eta ja azkenengoa, igual galdera asko iten nahi nez, baina publian erosi beharko zuten argindar beharrezkoa gauez izango gana, berriztagarria izatea planteatzen dezu egunean, edo hoi... Ez daukagu beharrik berez, azkenean lehenek esan duen certificados de origen, o garantías de origen, proiektuak sortzen ditu. Azkenean zuk bermatzen desuna da, zertifikatu horiek dauzkazula. Proiektuak sortzen ditu nenean trasladatzen da guztiz. Orduan, zuzenean erabaki dugu merkatura erostea eta merkatutik saltzea. Baina zertifikatu sistema honekin bermatzen dena da, zure fakturan iritsiko zaizula, zure energiaren eguneko eguna berriztagarria dela. Proiektutik datorkizulako. Eta eguzki plakak sortze dutena baino gehiago behar baldin bada... Orduan bai erosi beharko genituzkela zertifikatuak. Komertzializadorak erosiko ditu GDO horiek, certificados de garantía de origen, eta zuk nola excedente konsumo badakasun, que se va de tu generación, garantía de origen horiek bere presioan pasako izkizu faktura elektrikoan. Eskerrik asko. Ikustea lanpila bat indezuela, da buelta asko mandizkiezuela. Eskerrik asko, Javi. Galdera gehiago edo? Bai. Kaixo, kalkulauta dakazue batazbesteko bat, faktura normal bat, kontsumoan arabera batzuna goru iongoa, bestia bajuo, baina batazbesteko bat faktura zen bajetxikoan zuekin kontratauta. A ber, dependere bai zu gaur egun dazkazun presioak, bai? Azkenean merkatu elektrikoa doiek esatezizuen bezala liberalizatuta dago, bai? Orduan, nik ikitlitzazket presio batzuk, odeie beste batzuk, eta hemen dauden bakoitzak beste batzuek. Orduan, eman laizkeun zenbakiak gehienez dira tarifa regulatuan dauden ahorruak, bai? Azkenean dela tarifa regulatua da egunero egunean zehar energia elektrikoa dakan presioa, eta horren aurrian baiten dana da komertzializadora último rekursok, dauzkadan antzak presio igualak. Hoien aurrian gaur egun... Gero, adibidez, datu batzuk izateko azpeitin egin ditugu, zenbat azterketa, 700-800 analizi. Gutxi gora bera, promedioan 20-20-30 deskontua dago, depende bakoitzak nola daukan negoziatua. Hori da promedio batzuei ateratzen zaila 40-50, oso gaizki daukatelako, o engainatzen nahi dietelako gaur egun dauden komerzializadoran, oso garestia delako, eta beste batzuei 110, 105 beste kasu estremotan. Baina promedian ikuste dugu 120-30 inguru dagoela egon daiteken deskontua. Baina gero bakoitzak, horregatik txostenaren garrantzitsua da, bakoitzaren argazki propioa erakutsiko delako hor, eta hor jakingo ezulako zuk zehazki zenbateko deskontuan zauden. Ultimo rekurson dauden nahi, bai. Hori kontuan hartu gabe aportazioaren itzulera. Osea, guk aportazioaren itzulera txostenen ez dugu sartzen. Itzuliko balitz, beste 110 deskontua, 15 deskontua ongo litzateke. Azkenean, último recurso, azpeitiko kasuan atea dian aurrezpenak, baina eman dezakegun zifra bakarra da, azkenean dialako prezio publikoak, ez beste zerretikan. Kaso horietan, ematen dana horra gutxi gora bera 120koa da. Eta, bueno, geho bestalde, ohartarazi, eguteran parte hartzen den kontsumitzaileak ez dutela izango bono soziala jasotzeko eskubidea, bai? Azkenean eskubidea ultimo errekurson dauden komertzializadorak bakarrik eman dezakete, eta, bueno, jakinarazi hemen parte hartziera erabakitzen baldin badezue, eskubide hori galdu ingo dezutela. Beste galderarik edo? Pixkat luzatu zaigu.
jendia joaten hasi da baita ere. Bueno, hemendik aurrea, aurre inskripzioa egitea animatu nahi zaituztegu. Bueno, Odeik eta Helenek esan duten bezala, iraila bitartian aurre inskripzio hori egiteko tartia daukagu, oraindikan. Aurre inskripzio horrek ez du ezertara behartzen izena emateak. Ez da ere azterketa egingo da eta azterketa egiteak ere ez du inolako obligaziorik sortzen. Beraz, animatu nahi zaituztegu aurre inskripzioa egitera eta zuen inguruko jendia ere, gogua balein badeuka bentsat, aurre inskripzio hori egitera. Nahiko erraza da internetez egitea. Ekiola.eus webunean sartu ezkeo, hor ikusten dira proiektuak, ez dakit aukera izango deun edo, bai. Hor ikusten dira proiektuak ikusten dira provintzika, Gipuzkoan proiektu batzuk daude, tartian egutera. Hor sartu ezkeo, zuzenian ikusten da eguteraren evoluzioa nola dijoan zenba pausu eta pausu bakoitza burututa don edo ez, eta baita ere izena eman nahi dut. Izena eman nahi dut horretan, bakoitzak eskatzen dira lau datu oso simple, ia kolefazioa elektrikoa dan, ia ize egokitua da hon, zenba lagun bizizaten, eta datu personalak. Tartian elbide elektronikoa. Elbide elektroniko horren bidez, eguterako teknikariak jarriko diazukin kontaktuan berri guztiak eta komentatzeko. Batematek zailtasunak izango balitu inskripzio hau internet bidez egiteko, jun daiteke udaletxera eta harreran ere lagunduko diote, momentu batean egiten da, inskripzio hori egiten. Eta batematek momentu honetan egin nahiko balu, aukera izango du, hor kanpoan egongo gea, inskripzio hori batematek nahi badu egiteko. Bueno, galdera gehiago espaldima dago, eskerrik asko danoi hemen izateagatik, eskerrik asko Odei eta Helene, eta aurrera proiektuakin.